Aranguren ibarreko udalaren, Mutiloako polikiroldegiko piztinetan sartzeko horbila ezagutzeko sistema aktibatu alintzateko. Egin behar dugun lehenengoa argazki bat ateratzea izango da. Argazkia, selfie bat izan behar da. Beti aldugun unrunen izan da. Gainera, hemen bezitxo hauei emateko aukera badugu, sakatu eta horrela aterako dugu argazkia. Behin argazkia izan da, moztuko dugu. Bai pixua, bai bereizmena jaitsi dadin. Hauek, aktibazioa ongi egiteko bete beharrak dira. Proportzio aldatu ezin badugu, goian sakatu eta aukera askea erabili. Horrela, nahi dugun moduan ebakiko dugu gure argazki. Behin ebaketa prestegunda, ok sakatuko dugu eta argazkia gordeta izan da, nabigatzailera goaz. Safari, Chrome, Edge edo duzuena. Nabigatzailean, Aranguren bilatuko dugu. Udalaren web orrian sartuko gara, aranguren.es. Hemen egonda, hiru marrak sakatuko ditugu, zerbitzuak eta berago kirolak aukeratuz. Behera joango gara, eta hemengo aukeratu. Aurpegi ezagutzaren bitartez, kiroldian sartzeko sistema berria jartzen duen testua. Amala urte edo gehiago baditugu, behera joan eta izen propioan aukeratuko dugu. Behera joan eta gero jarraitzea aukeratu. Izen abizen eta hiritar txartelaren zenbakia beteko dugu. 16 digituko zenbakia da, normalean txartelaren atzealdean azaltzen dena. Fitxategia aukeratuko dugu. Fototeka eta ateratako argazki aukeratu. Benetako tamaina sakatuz, ze pisuan geratzen den ikusi ahalko dugu. Beti, 4 mega baino gutxiago izan behar dira. Baina mega bat baino gutxiago pisatzekotan hobe. Kasu honetan handia aukeratuko dugu, mega baino txikiagoa baita. Horrela, fitxategia aukeratzen dugu. Jaistean, harrapatuta geratzekotan, erditik bera eman ordez, ertz batetik emango diogu, eta onartzeari eman. 14 urte baino gutxiago edukitzeko kasuan, errepresentazioan izango da. Kasu honetan, jaitsi egin behar dugu, eta jarraitzeari eman berriro. Goian, baimena ematen duenaren datuak bete behar dira, gurasoen edo tutorearenak. Eta bean, gure txikiarenak. Garrantzitsua, hemen txartelaren bizenbakiak berdina izatea. Bestela, ezingo da aktibazioa burutu alizan. Eta lehen bezala, fitxategi aukeratu, fototeka, argazki aukeratu eta tamaina. Ok eta prest. Lehen bezala harrapatuta geratzen bada, ertz batetik bera eman, onartzea sakatu eta bidalita egongo da.